Beno, tutorial honetan azalduko dizuet nola egin dezakezuen zuen mugikorrarekin, bai, bidalitako ariketak zuen Classroomeko tarea bakoitzera igo, bale? Orduan, lehen da bizi, eduki behar duzuena da Drive aplikazioa zuen mugikorrean deskargatuta. Nik badaukat deskargatuta, baina ez badaukazue, badakizue, Play Storeen topatu Drive, deskargatuta eta horrela zuen mugikorrean izango duzue. Behin mugikorrean edukitan nik daukadan moduan, aplikazioa zabalduko dut horbean, ikusten duzue Driveen ikurra, hementxe, bai? Hor sakatuko dut, bale. Eta sakatuta nire Drivea zabaltzen zait, kontuz. Ni mugikorra honetan Gmaileko kontu ezberdina ditut, eta eskolako kontuan egon behar dudala ziurtatu behar dut. Hemen eskuman goian sakatuta, ikusten dituzue nik ditudan mugikorronetan ditudan kontuak, eta kasu honetan lehenengoa, bai, da Unamunorena, beraz, hortxe nago momentu honetan, bai. Ez banintze institutuko kontuan egongo, aukeratu beharko nuke institutuko kontua, bale. Behin aukeratuta institutuko kontua, ikusten dugu kontu horretako Driveen ditudan gauzak, bai? Bale. Orduan, orain, behin nire kontuan nagoela ziurtatu ostean, hemen behan eskuman ikusten duzuen gehi ikur horretan sakatuko dut. Bale, sakatuta, hauze zabaltzen zait, bai, aukera ezberdin hauek. Eta nik aukeratuko duan izango da eskanear. Sakatuko dut, eskanear, eta hori sakatzerakoan ikusten duzuen moduan nire argazki kamera zabaltzen da, bai? Orduan, behin argazki kamera zabaldu delarik, nire ariketa horriei argazkiak aterako dizkiet, bai? Bale, kasu honetan, leiho ondoan dago, argitasun on batekin, gogoratu bestela, flexoren bat, argitasuna oso garrantzitsua da ariketak ondo irakurtzeko. Bale, nik badaukatia argazkia nahiko ondo kokatuta, argitasun aldetik ondo ikusten dut, argazkia aterako dut. Bale? Behin, argazki aterata eta ikusita ondo dagoela, daukat bi aukera. Argazki hori anulatzeko, isari emanez, edo gordetzeko. Kasu honetan, gordeko dut eskuman dagoen zirkulutxoan sakatuta. Bale, ja eskaneatuta dago, hemen ikusten dut, nire argazkia osorik, eta itxura ona duenez, bale, badaukat lehenengo horria aterata. Orain, bi aukera ditut. Horri gehiago ez badaukat eskuman sakatu dezaket, bai, eta argazkia gorde, edo gehi ikurrari eman horri gehiago ateratzeko, edo eta inkluso ikusten badut nire argazkia ez dela zuzen atera baizik eta aukera atera dela erdiko horretan giratu dezaket argazkia norabide ona topatu arte. Bai, kasu honetan argazkia ondo dago, baina horri gehiago nahi ditut. Orduan, plus ikurrari sakatuko diot. Plus ikurran sakatuz, berriro kamera zabaltzen zait. Orduan, horria pasatuko dut, eta bigarren horri hau izango da eskaneatuko dudana. Bale, ondo enfokatu, ondo enkuadratu, argitasuna ona, argazkia aterako dut. Bale, argazkia egoki ikusten dut, beraz, eskuman sakatuta, argazkia hau gehituko dut. Bale, ja ikusten duzuen bezala, horriaren azpian jartzen du bi, artxibonek ja dituela bi horri, bai? Bale, demagun ez duela horri gehiago behar. Gehiago behar banitu, plus ikurrari horri gehiago gehitzeko. Kasu honetan ja, bi horri bakarri dira. Bale, behin bi horriak edukita, egin behar dudana da, gorde, horretarako eskuman behan daukadan ikur horretan sakatuko dut. Bale, eta gorde baino lehen, emate dit aukera izen aldatzeko, nik jarriko diot ariketaren izena. Esan dizuedan bezala, ariketei zuen izena jarri, adibidez nik Patrick jarriko dut, gero gioitxo bat, eta zuen tarea edo lanaren zenbakia. Kasu honetan, 7.1 denez tarea hau, Patrick 7.1 PDF moduan gordeko dut. Kontua ikusten duzuen bezala institutukoa da, bai? Eta nun gordeko da? Mi unidad, bai? Nire Driveko mi unidad horretan. Sortu bat duzue Driveen matematikarako espreski karpeta bat, topatu dezakezu hemen mi unidad sakatuta, justo behar duzuen karpeta, baina, nik atzera emango dut. Ze gordeko dut directamente mi unidaden, bale? Orduan, emango diot, orain, horbean ikusten dugun bezala, aguardar. Behin, gordetzen ikusten dugu, hor goian daukadala, Patrick 7.1, esperando aquella conexión, bueno, ez daukadan ez wifi-a datuekin igoko dut, bai? Itxoin barko dut pizkatxo bat, artxiboa igotzen den bitartean.
ber, konexio kaskarra daukat momentu dendan, subiendo, horari da, vale, nire artxiboa igota dago, bai? Orduan, hemen daukat, hor ikusten duzen bezala, Patrik, 7 puntu bat, ja, bukatu duela, eta igota dago, bai? Vale, behin, igota dagoenean, nire driven badakite edukiko dudala, ba, ordenagailura pasako naiz, bai? Beno, ba, esan dakoa, mugikorrarekin nire ariketak eskaneatu ostean, Classroomean sartuko naiz. Kasu honetan, ordenagailuan jarraitzen dut, bai? Errazago egiteko, bai? Orduan, behin Classroomean sartuko naiz matematikako gaian, bai? Eta hemen, matematikako gaian, hemen goian tablon jartzen duen pestaina honetan nago, eta hemen ikusiko dituzue, ni bidalitako gauzak joaten dira gehitzen ordenean, bai? Baina hemen, trabajo de klasen sakatuta, ikuste ditut ditudan tarea ezberdinak. Kasu honetan, hau froga bat egiteko da, 7. gaian, bakarri daukat 7 puntu bat lana, bai? Eta tarea hau da lehen eskaneatu dudana mugikorrarekin, bale? Orduan, entregatzeko behin bukatu dudanean, entregatzeko egiten dudana da. Bertarean sakatu, banago 7 puntu bat lana tarea horretan, eta hemen gehitu behar dut nire lana, bai? Orduan, añadir o crear, hemen emango diot, eta aukera ezberdinen artean, daukat Google Drive-etik, edo interneteko enlace batetik, edo artxibo bat, nire ordenagailuko artxibo bat igotzeko aukera. Kasu honetan ja, nire lana Google Drive-en daukadanez, bai, ba, Google Drive-en sartuko nintzateke, eta bertan, hemen recientes, badaukat azkenengo igotako gauzak Drive-era, recientes bestela hemen mi unidad eukiko nuke, bai? Vale, hemen ikusten ditut nire unitatean dauden gauza ezberdinak, baina, bueno, recientesen agertzen da azkenengo eskaneoa. Hemen ikusten dugun bezala, Patrik, 7 puntu bat lana. Vale, ba, aukeratuko dut lan hori hoize, bai, eta behin aukeratuta hemen sakatuko dut añadir. Kargatzen ari da, eta behin lana kargatu duenean, bai, besterik gabe, bueno, erakutsiko dizuet, lana, Drive-en, igo dudan lan hori, nola ikusten zen. Bale, lehen eskaneatu dudan lana, bai, esan dugun bezala, 2 horri zituen. Hau da, lehenengo horria, bai, eskaneatu dudan lehenengo horria, eta hemen, 7, 8, 9, bigarren horria, bai? Bale, sin más, lana txertatu dut nire tarean, eta haren besterik gabe, egin behar duena da, entregar. ¿Quieres entregar el trabajo? Bai, entregar. Eta hor, entregando, listo, entregatuta dago. Zeo zergatik lanen bat gaizki entregatu behar duzue, anulatu dezakezue entrega eta berriro bidali ondo. Bai? Hemen anular eta berriro bidali. Bale? Baina honela eginda egongo litzateke. Ba, hoize, eta guztia.